Kaixo, ondo etorriak berriro ere klaketa saiora. Dakizuenez, saio honetan dokumentalak, pelikulak eta ikusentzunezko bestelako produktuak ekarriko ditugu, gai sozial ezberdinak jorratzen dituztenak, eta hoiekin batera ere gai hoien inguruko errealitatea hurbildu ahal diguten gizon emakumeak ekarriko ditugu. Badakizue, programa hau zuen ekarpenei, zuen proposamenei ere zabalik dagoela, eta horregatik e-mail bat daukazuela zuen ikusentzunezkoren bat proposatu nahi izan ezkero, hemen lekua egin aldiogulako. info@tantaka.tv info@tantaka.tv Gaurkoan, Egunon Printzesa izeneko laburmetaraia ekarri dugu, eta hoiekin batera, Egunon Printzesak hurbildu nahi digun errealitatea gehiago hurbilduko diguten 3 emakume. Alde batetik, Irantzu Kantero, barakaldoarra, ikaslea, 16 urtekoa, dantzaria eta feminista. Bai. Kaixo. Berarekin batera Pili Alvarez Molez, besteak beste autodefentsa feminista naritzen dena. Kaixo. Bai. Eta azkenik Goiuri Mendez Otaegi, Urtzintza Eskolan feminismo arloko kidea. Kaixo. Azkenetik hasiko naiz, Goiuri, zurekin hasiko naiz. Izan ere, laburmetraia hau Urtzintza Eskolak aspaldi ekoitzitako laburmetraia da. Eta pizkatzuk feminismo, Urtzintzako Eskolako feminismo arloan lan egiten duzun heinean, hurbildu aldi guzu, zein izan zen helburua edo zein da oraindik helburua, komentatu didazulako oraindik ere erabiltzen duzuela, produktu hau sortzeko. Jo, ez dakit esaten momentuan bertan zein izango zen helburua. Nik uste dut izango dela helburu nahiko gaur eguneratu bat. Ni nerabeekin ibiltzen naiz, batez ere 3. DBH, 4. DBH-ko ikasleekin. Eta, aurrekoan Urtzintzako kideren batekin hitz egiten laburmetrai honen ingura esan genuen, laburmetrai hau aspaldikoa da, gaur eguneratu beharko genuke. Baina gero, nik uste dut nahiko gaur eguneratua dagoela gazteen artean eta ezain gazteen artean. Gaur egun asko eragiten dugun gai baten inguruan hitz egiten duela, sare sozialek nola hitz egiten duten harreman ereduetan eta dauzkagun harreman ereduen inguruko hausnarketa bat egitea da horren helburua. Ikuste dut. Ikusiko dugu gaurko ikuslei ere heltzen zaien, beraz guazen laburmetraia ikustera eta gero solasaldia ikengo dugu.
Ederto. Gero zer?
Ikusi dugun laburmetrai horretan, 3 elementu nagusi nahazten dira, alde batetik maitasune romantikoa, kontrola eta sare sozialak. Ez dakit, bururatzen zaite Iranzu zurekin hastea, betik kanpotik urrunetik hitz egiten dugulako hainbat gaien inguruan, baina zuk gaur egun laburmetrai honetako protagonista izan zintezkeen, ez? 16 urteko gazte bat, emakumea. Bai, niri zorionez justo ez zait gertatu, baina baditut lagunak, olako gauzak eta txarragoak eta zorionez, neska honek egiten dio aurre mutikoari, baina beste kasu batzuetan ez da hala gertatzen, eta amaitu aldu problema grabe batean. Baina, honelako arazoak gero eta gehiago daude, gero eta teknologia gehiago dagoelako. Baina ni bebai uste dut gero eta kontzientzia gehiago dugulako, gauza hauei esker, programa hauei esker eta holakoak, eta... Nabaritzen duzu, kontzientzia adibidez sare sozialen kontrol tresna bezala ikuste horretan kontzientzia badago gazten artean? Ikusten dudana da kontzientzia dagoela, baina ez dagoela nola arazo hori konpontzea, jakitea. Ni uste dut gizarteari ez zaiolako interesatzen olakoak. Nerabiek badakigu zer gertatzen ari den, baina ja normalizatuta daukagu. Orduan, ez dakigu nola konpondu, batzuk, bai, badakite, baina beste batzuk, zoritzarrez ez dakite. Oso ekarpen interesgarria egin duzu, ez? Edozein iraultza sozialen lehenengo pausua kontzientzia delako, baina bigarrena da aurre egiteko alternatibak eraiki, ez? Zuek alternatiba horien eraikuntzan lan egiten duzue, bakoitza bere esparrutik, zelan ikusten duzue? Benetan alternatibak eraikitzen ari gara, arazo sare sozialak, maitasun romantikoa eta kontrola hirukote horreri aurre egiteko? Nik uste dut, dagoela preio bat dela oinarria zer dagoen, ez? Eta emakume egotzi zaizkigu beti konplazientek izan behar garela, eta beti prez, eta beti bestei begira egon, ez? Eta hori oso barneratuta dekogu, eta naiz eta hori ariketak egin, eta badakizugula ez dela izan behar holan eta holan, baina nik uste dut autoestima landu behar dugula egunerokotasunean, ez dugula denbora asko ematen horretarako, eta autoestima landuz gero eta indartsuagoa izan ez gero gu, alako kontzientzia izan ez gero, tresna bilatu alditugu, edo bestelako laguntza eskatu, edo adizkidetasunan oinarritu eta ez bilatu bikotea bai ala bai izan behar dela dugulako bikotea bestela ez gara inor, edo autoestima nik uste dut oso tresna potentea dela eta oso astuta dugula, eta dela oinarri bat gero kontrola, amor romantikoetan bat gauza kudeatzeko edo, bat esaterren. Juri, zuk ez dakit urtzintza eskolan bebai esan duzu gaztekin lan egiten duzuela, hezkuntza zentroetan. Nik uste dut Iranzuk bota duela klabe nahiko garrantzitsu bat, eta da kontzientzia agian dagoela, hori niri kanpoko ikuspegi bezala zalantza etortzen zait askotan, ez? Baina uste dut oso garrantzitsua dela aurre egiterakoan bizipen hau dutenen arteko saretzea ematea, ez? Zer gertatzen da? Justo ikusentzunezko honetan oso gordinean ematen da, ez? Kontrola oso era zuzenean. Orduan, gazteekin hau lantzen dugunean, eta baita inkluso helduekin, edozeinekin lantzerakoan, hain gordinean dagoenean islatuta jendeak esaten duela. Hori esageratua dago, hori ez horrela, zer gertatzen da, horrelako kontrolak edo kontrol mekanismoak era oso sutilean egiten direla, edo nik horrela pertzibitzen ditut inkluso, batzutara inkluso nigan ikusten ditut bizipen eta holako gauzak eta oso era sutilean ematen dira. Orduan horrek zailtasunak ekartzen ditu alternatibak eraikitzerako momentuan. Nik uste dut horretan gabiltzala eta naiz eta momentuan ez onartu hori horrela dela eta horrela ematen dela
Nik behintzat nire esperientziatik da, badagoela hor, kontzientzia bat edo, badakigula gertatzen dela eta saretzean gabiltzala horri. Zeintzuk dira maitasun erromantikoaren mitoak gaur egun benetan horrelako kontrol egoetara edo indarkeri egoetara eramaten gaituztenak, zuen ustez? Ze mito deseraiki behar dugu? Gehienetan bakarrik direla bikotea, bata edo bestea, ez dagoela inor haiekin. En plan, lagunak bai, baina berak haiekin elkarrekin daudenean, elkarrekin daude eta ez dago inor gehiago, eta guztia izan behar dutela kontrolpean. Ez dakit nola azaldu, baina... Oso ondo azaldu duzu. Momentu guztietan, egon behar zara nik nahi ditudan pertsonekin, bestela zara ateratzen. Esango zenuke adibidez, gazten artean bikote izateak aislatzen zaituela gainentzeko jendearen gandik? Ni esango nuke, claro, depende kasua. Egon alda, ni ikusi dut nire lagun bat, zegoela beti, bikotearekin bat zegoen, ez zeukan lagunik, horrela estatagatik, baina gero ere bai, zaude bikotearen lagunekin, edo eta bikotea etortzen zen gure kuadrillara, da depende kasua. Denetarik ikusten duzuen. Zuen esperientziagatik ze mito dago errotuta eta benetan eramaten gaitu bortzakeri edo indarkeri edo kontrol egoera batzuetara? Bai, ni berak esandakoari tiratuz, nik uste dut, duela mito, berak esan duen mito ez, dela beti, pertsona horrek beteko dituela zure bete behar guztiak, ez? Eta holan ez da, nik behar ditut nire laguna, behar ditut nire familia, behar dut nire espazio ni bakarrik egoteko, eta horrek egiten du, beti kontrolpean izan nahi izatea beste pertsonak, bestela ematen du, ez gaudela maite minduta, edo ni ez naizela nahikoa zuretzako, edo zergatik bilatu behar duzu nirekin alduzune izan beste batzuengan, eta nik uste dut horrek egiten duela min asko. Eramaten duelako, besteak ez badeko hori landuta, kontrolatzen horrekin zauden, kontrolatzen horrekin joan alzaren eta horrekin ez, eta horrek eragin asko du hori kontrolean. Nik uste dute joera asko dugula beste pertsonak, nolabait beste pertsonak asetu behar dituela gure nahi eta desirak guk asetu beharrean horiek, ez? Eta gazteekin gai hauek lantzen ditugunean asko etortzen da bakardade hitza edo, ez? Zergatik daukagun, zergatik pizten da bikote bat izateko beharra gehienetan gainera bikote heterosexuala izateko behar hori edo zergatik daukagun harremanen, ez? Iruditegi hori eta zergatik onartzen ditugun gauza horiek gure artean, ez? Eta uste dut horren bidean Pilik aipatu duen bezala autoestima lantzea eta norberarekiko maitasuna, lantzea, ez? Maitasuna, ez? Askotan egiten dugarik eta zer da maitasuna, ez? Nerabeekin ariketa hori askotan egiten dugu eta kostatzen zaigu maitasuna zer den definitzea eta askotan irtetzen da beti dago norbait esten duena automaitasuna behar dugu. Eta horren bidean, mito horiek desareikitzera bidean oso beharrezkoa da zure buruara. Eskat laburmetrai honetan ikusten dugu sare sozialen elementu hori hirukotean elementu negatibo bezala edo sare sozialak kontrola errazten duten tresna bezala. Baina buelta ematen badiogu ideia horri, sare sozialak, bizidugun gizarte teknologizatu berriak, zer positiboa ekarri aldia harremanei, harreman afektibo-sexualei, maitasunari? Baietz. Bai, alde positiboak ere baditu, adibidez, aurkitu alduzu pertsona bat zure egoera berdinean dagoela, eta agian ez legoke teknologiarik egongo ez zenuke ezagutuko, eta horri esker, tresna haiei esker, ezagutzen duzu eta zure egoera berdina denez, azkenean hori konektatzen duzuarekin eta gero ere proiektu oso handiak egin dira sare sozialei esker eta jende asko salbatu da haiei esker, orduan ere alde positiboak baitu. Esan nahi duzu saretzea adibidez kontrol egoera bat edo violentzia egoera bat bizi duen gazteen arteko saretze bat, adibidez? Bai, adibidez.
Besterik, horrela, maitasuna eraikitzera begira, adibidez, sare sozialek papera daukate hor, ez asko hitz egiten da, adibidez, harremanetarako aplikazioak, denetarik entzuten dugu gaur egungo teknologizazioaren barruan? Jo, nik orain dela, aurtengo ikasturtean, ez da, aurrekoan haur hezkuntzako gradua bukatu berri dut, eta ikasgaietako bat teknologia berrien didaktika, da, ez? Eta jo, nik aio honetan gatazka handia daukat uste dudalako sare soziala oso konplexuak direla eta dela gura aurrean kokatzen den makro monstruo bat eta nolabait sentitzen dut ez gaudela prest, ez, hoien kudeaketarako. Hau da, irakaslearekin asko eztabaidatzen genuen hau, teknologia berriak hezkuntza barruan bai, baina zelan, ez? Kritikotasunez erabiltzera ikasi behar dudala, sentitzen dut. Osea, ikasi behar dugula, dudala ere. Eta ez dakit uste dut, bueno, bai, zergatik ez, izan daiteke, izan ditazkegu hor barruan tresna batzuk, interesgarriak direnak gauza batzuetarako, baina, bueno, uste dut gaur eguneko erabilpenari buelta pare bat eman behar dizkiogula. Hezkuntzan bezala maitasunaren eraikuntzan bere, zueke autodefentsa, adibidez, aritua edo aditua zaren heinean, sare sozialek paper bat daukate bai autodefentsa, baina baita maitasunaren ikuspegi askeago, sanoago batean? Bai, nik uste dut erabili alditugula gure mezuak botatzeko, ez? Eta alako programak daudenean, esteka bidaltzea gure lagunei, taldi gure kuadrillari daudelako denetariko jendea, edo herriko jendearentzako, bai egin aldira kanpainak eta alako edo abesti bat bakarrik, abesti bat botatzea. Nire gustatzen eta abesti hau eta botatzea, eta da abesti bat bestelako mezu batekin, ez dela maitasuna romantikoa baizik eta hori norberaren maitasuna edo maitasuna herriarekiko, familiarekiko, lagunerekiko, ez? Eta horretarako erabili aldugu. Baina ni Koiurekin nago ni nahiko pesimista naiz edo alako gaiaetan, eta joango nintzateke errorara, ez? Ze beharra dugu gure intimitatea publikoan egitea. Ze beharra dago etxean. Nahi dugu izan beti erakutsi pozik gaudela eta gure bikotea dugula, eta zergatik ez dugu erakusten gaudenan txarto sentitzen garenean bakarrik eta alako gauzak, ez? Beti eman behar dugu gaudela superpozik bizitzan, eta bikote dugula, eta ere sexuala, eta superguapo, eta superguapa, eta dena, orduan ez dakit, bai erabili aldugula, gure mezuak botatzeko, baina joango nintzateke errorara, edo ez dakit. Ez dakit, gustatuko litzaieke saio hau amaitzea pizkat, maitasunarekiko mezu positibo batekin, edo ez dakit zuek zuen esperientziatik, bakoitza bere arlotik, bere eremutik, ikusten duzuen laburmetrai honek erakusten diguna, nolabait, zeozer buelta eman diogula, inguruko esperientzia bat, edo zeozer ekartzeko, edo zuen esperientzia pedagogikotik ere ikustea, esatea, bai izango nuke ikusi dudala salto bat, zuk bai irantzu komentatu duzu hasieran, bai ikusten duzula kontzientziazio puntu hori eman dela, zein ikusten duzu hurrengo pausua? Zue adineko gazte antolatuen artean, feminismoaren inguruan mugitzen ari zaretenak, zein beste arlo batzuetan? Feminismoan gaudenak, gutxi gora bera saiatzen gara gero eta gutxiago, gero eta gehiago ekiditzen akzio horiek, baina, klaro, badaude pertsonak ez dakiztela, gaur egungo hezkuntzan ez delako erakusten, eta hori, iruditzen zait, arazo superlarria, baina, zuek egiten dituzuen proiektuei esker, gero eta gehiago bai kontzientziatu alda, eta hori gauza horik, ez egiten. Ondo, hemendik hezkuntza komunitateari batez ere mezu batekin, ondo? Maitasunak ere, obviamente, alde positiboak ditu, ez? Lagunen maitasuna, familiaren maitasuna ere, edo zureganako maitasuna, ez? Azken finean, izan aldituzu bikote bat, 2,
nahi dituzunak edo familia edo lagunak, baina zuz bazara maitatzen, azkenean, ez da berdina. Bai, nik hori ikusi dugu moduan, protagonistak lehenesten du bere osasuntxoa, bere osasuna, eta egiten dio aurre egoerari, eta hori da, azken finean berak esan duen moduan, gu lehenengo gara maitatu behar duguna gure burua, eta gu ez bagara maitatzen gure burua, oztopoak izango ditugula, eta maitasuna dela oso handia, eta sortu behar dugu maitasun osasuntxoa edo. Eta badagoela, eta badago bidea egiteko. Niri elkarrizketa egiten genuen bitarta, berdi debatillo hau, etorri zait burura, orain dela denbora txiki bat, ez dut gogoratzen noiz, egin zidaten elkarrizketa bat, eta esan dut, honen inguruan egin dut, klak, gazteekin esku hartzeetan eta orain zurekin ere hitz egiten esan duzu, orain gazteen artean badaude lehen botatzen ez ziren kontzeptuak, ez? Kesi polimaitasuna, kesi esaten dut, a ber, pues si tienes una relación libre, harreman askeak, ez? Bueno, oza, agian, ez dakit, ze kontzeptuetaz beterik dauden hitz horiek, baina, bueno, gauza horien inguruan gaur egun gazteen artean hitz egiten da, euren artean, hitz egiten da, eta gogora ekarri dut elkarrizketa hau, esaten zidatelako laranja erdia existitzen ez bada maitasuna ze fruta da, ez? Eta niri tutti frutia etorri zitzaidan burura. Maitasun aina fruta dago, eta fruta aina maitasun dago, eta garrantzitsuana hori, norberak bere eredua, bere nahiak, bere beharrak, bere desirak asetzen dituen ereduak sortzea, ez? Meloian modan jartzen delako, meloia jarraitu barik, baina, bueno, kaso egiten gure nahi, behar eta desirei. Eta, bueno, badagoela hori sortzea. Badagoela eta badaudela momentu honetan horrelako realitate asko, maitasun osasuntsuarekin eraikitako harreman asko, horrekin gelditzen gara, eskerrik asko etortzeagatik, eta besterik ez, esatea hurrengo batean berriro egongo garela hemen, beste gonbidatu batzuekin, beste ikusentzunezko batekin, pixkat gizartea astintzeko gogoz, Tantaka telebistan klaketa saioan. Ondo izan.